Da zuaia desnien doktrinera. Baita gero doktrinetik bertan, horretan. Bokadilutxo amak ipintzesune jan, eta horretan. Bertan egin duen iuntzen arteak. Ez dakit badakizu karpaiek otoral iuntzien arek, zetekin azarteak gune. Maitxikoa edo, ez dakizan anezetesan, eta horbiltzeatzera. Hori domeketan? Domeketan. Azte guen eskolatik urten da bertan horbete gendune apur baten eta gero etzera. Eta hori aimaitakoa, bat-batei jotean? Bai, sakristani edo gotezana elizan banetzie, ari seketutxe baina, hori eta ari seketutela. Amabizebe bai, Da elizan? Amabi jotela, amabize dizela. Osea, horren jakite gendun soloan da binen jentiek amabize dizela. Baina hori egiten zan, zozer? Bai, angelu zerrezete zan, eta gero ostela den, segidu. Ekin, beharre. Bai.